El futuro es eta... Etorkizuna orokorrean ezin dugu ikusi. Hala ere, gaur hemen Etorkizunari buruzko gauzari garrantzitsuena entzun dugu. Azken finean, askotan, denbora denboran zehar, minutuak pasatzen dira, egunak pasatzen dira, orduak pasatzen dira, jabeteak, urteak, bizitza pasatzen da, denbora oso azkardo alako. Bizitza guk beste gauza batzuetan pentsatzen dugunean gertatzen den hori da. Batzuetan ikusten dugu zaila den, zailena begibistakoa dena ikustea dela. Entzun dugu, ba gaur, beste modu batean urretu behar dugula bizitza. Pedro Miguel etxenik ekesan du askotan, teknologia abiadura bizian doa. Eta ondo egiten doa zerbait, ondo egiten badugu zerbait oso positiboa izango da bizitzarako, ongizaterako, gizarteentzako orokorrean. Eta zera aurkitzen dugu. Bizitza hau bizitzen joango garela eta gero eta esparru konplexuagoak izango ditugula, presba gaudez du arasurik izango. Baina erantzun berriak behar dira. Betiko, eren, betiko, erantzunek ez dute balio. Erantzun berriak bilatu behar ditugu. Izan ere, gizakiek inoiz bizi izan ez dituen, esperientziak biziko dituelako. Ez dugu non, non atxera pegiratxerik etorkizunai ikusteko, ez daukagu erreferentziarik gauz ezberdinak gertatuko dira. Eta horrek prestakuntza ezberdina eta erantzun ezberdinak behar ditu. Eta horri aurre egiteko prestegon behar dugu, Iru mundu elkartzen ari gara. Mundu fisikoa, mundu digitala, eta mundu biologikoa. Eta hori harrigarria izango da, gizakiaren eta bizitzaren aurrera penetarako. Batzuk esaten dute, eta gian arrazoia dute, ba utxera salto egiten ari garela. Eta salto horretan, bi aukera daude. Lehenengoa, salturi prestatu. Eta hurrengoa, edo bigarrena, ez prestatu. Prestatzen ez bagara, kontrolik eza sufritu dezakegu. Pentsatu dezakegu gauzak modu batean izan daite, daitezkela, baina beste modu batean izango dira, agian. Eta eroriko gara, eta eroriko gara, eta eroriko gara, eta azkenean zer gertatuko da? Ba, behera jongo garela. Al, baina prestatu egiten bagara, parasut onbat bat badaukagu, parapente onbat bat badaukagu, jeitzi izango gara, paisaia disfrutatuz eta lurreratxe suabea izango dugu. Prestatuko gara salto hori emateko. Aukera handia ikusten aigarielako, salto kualitatibo handia emateko gizakion bizitzan. Obetu alizateko, Bi, diendearen ongizatea obetxeko, herrialde guztietan, mundu osoan. Eta horretarako, eraldaketa azkarrak, behar dira, tena doalako oso azkar, beraz, era laketak izan bezala oso azkarrak izan behar dira. Horrela, gure progresu hori bultxada bat eman behar diogu, hori oso argi izan behar dugu, eta hemen lanbidezeketan, Euskal Herrian, teknologia oso aurrera tuak esartzen ari gara. Baina horretaz gain, balioak ere bultxatzen ari gara, hori ere oso garrantzitsua delako. Teknologian lantzen ari gara adibidez eraldakuntza digitalaren kontekstuan. zer da kontu honetan garrantzitsuena? ba azkenean pertsonak irakasleek esfortzu handia egiten ari direlako euren prestakuntzan preste egon nahi dutelako formakuntza hori emateko gai izan nahi dutelako eta gure ikaslei lagundu nahi dietelako progresua beti doa pertsonen eskutik horrek esan nahi du ikasteko moduak aldatzen ditugula erronketan oinarritutako ikaskuntza bermatzen dugu ikasleekin lan egiten dugu, irakasle taldeekin, ikasle taldeekin, espazioz berdinetan lan egiten dugu, beste modu batean ikasten dugu, informatzen da, analizatzen da, gauza berriak sartzen dira, alternatibak bilatzen dira, prototipoak egiten dira, ekoiztu egiten da, fabrikatzen da, eta beti talde ikuspuntu batetik. Impresio 3D, dean lan egiten dugu, osasunaren arlotik, adibidez, ba, minbizia edo tumoreak lantzerakoan, ospitale gurekin lan egiten dute, ba, jakiteko, ba, nola jakin dezakegun, ba, zenbat zaietxe e, zur kendu behar diren. Horrela, pazienteari irekitzen diotenean barnetik, ba, badakite, ba, titanioa, e, beharrezko kurbatura, nola egin behar den prozesua, operazioaren denbora hiru orduz, baino gehiago murrizteko. Ikusten dugu eskan errekin lan egiten dugula, ba, material ezberdinetako piezak sortzeko, irude inpresioaren bitartez beraz teknologia modernoenak esartzen do, goaz denborarekin, etorkizun hori pizkanaka garatzeko, batzuetan etorkizun hori oso azkar eltzen ari zaigu. Eta zentroetan, espazio digitalak sortzen ari dira. Ikusten ari zarete, euneko eunean digitalak eta interaktiboak diren espazioak, gure zentroak, ba hogeita la bostik asturtea, esten denean, espazio hoek izango dituzte, eta ikusiko duzu hor dena dela digitala euneko eunean digitalak diren espazioetan ikasiko dutela, mai digitalak, informazio elkarrekin partekatzeko, horma digitalak, eta espazio hauek zentro eta leku ezberdinetan izango ditugu, ba, mai batean gaudenean eta beste batera pasatzen garenean, ba, informazio berdina izateko, eta mai hori eun mila edo beste bat metrora egon daiteke, entaren atzen ari gara ikasleak, teknologia hori manejatu dezaten, beti elkarlanean arituz, irudietan edo bideo honetan ikusten ari zareten bezala. Eta horrek eramaten gaitu ba, formakuntza batera, haiek lehenak izan behar dira, haiek erabili behar dute dituzte teknologia hauek, ba, teknologia hori emateko. Eta aldi berean, ikasgela horietan, irureun da irugei graduko sistema erabiltzen dugu, ezer idatzi gabe azaldezak nolakoa den edo egoera, ikaskuntza gune horretan, espazio bat, gunea, motor bat, eta bar. Beraz, kasunetan teknologiak inmertsiboak dira kasunetan ikus ezuen ez. Zer egiten dugu kasu honetan, teknologian bertan sartzen gara, baina beti ekipuekin, hemen aero generatzaile bat dugu, bost ikasle bertan egon dira lanean, elementuak gehitzen, kentzen eta bar, altuera horretan lan egin beharrik gabe. Kasu honetan, kotxe batean ari dira lanean, kotxea margotzeko eta bar, eta hemen ziugunean, entrenatzen egon daitezke benetako ziu batean sartu horretik jakiteko non kokatu erdiren diren non duten materiala eta bar. Gainera, adimen artifiziala ere erabiltzen dugu. Bi ikuspuntutik irakasleentzat horrek eskoletan lagunduko digu eta baita ikasleekin ere. Ikusetak ezunez, hemen ere robot batekin ari gara lanean, launketako robot batekin, eta horrela ikusetak egu robot horiek nola lagundi ezagoketen, lanbide ziketaren eremuan, elementu hauekin edo beste hainbesterekin, adibidez, gu jarretzen gaituzte. Hau laguntzarako robot bat da, da laguntzarako edo akompainamendurako robot bat, gauzak esango dizkigu, gimnasia egiten lagundi ezagukea dibidez, Eta beraz, gurekin egongo dira robotoriek modu oso normalean, gure egunerokoan, gure etxeetan. Baina, zentzumenen interneta ere lantzen ari gara. Ukipena lantzen dugu, e, virtualki, adibidez, elurretan virtualki egunez gero, Elur bola bat hartu eta hotza sentidezaket, eta beste pertsonati bota hori ere virtualki kolintzatuta egonez gero. Kasu honetan ikusmenarekin dronak egan eginarazten diegu, izan ere burmuinari gure ikusmenaren bidez orden bat digu, diegu eta gure burmuñak tron horri aginduko dio nora joan behar duen. Baina kasu honetan, zentzumenen interneta ere pertsianak igotzeko, jeisteko, argiak piztu ditzatzeko, armairu bat irekitzeko, edo zer gauzatarako erabildezakegu. Eta hori gure zentzumenekin, gure ikusmenarekin egin dezakegu. Dastamena ere lantzen ari dira, gu ez, baina beste ere batzuetan bai, eta badiru di, bimila eta hogeita perfume bat usaintzeko moduan egon garela hori erosi horretik. Komisarioak ere beste puntu bat em, aipatu du, presiziozko nekazaritza, Enakoa ponia eta hidroponia baliatzen ditugu dronekin, jakiteko ea landairekin gauden, ea non landatu ditzak egun produktuak, edo ikustetak landaren azkunde prozesua nora dagoen. Eta hori droneen bidez egin dezakegu, dena digitalizatuta dago, eta adimen artifiziala ere txertatu genezake, kasu honetan guk jarraitako landaketak ikusteko, edo hidroponiak edo guaponian nola ikusteko. Kasu honetan, bizitzare lantzen dugu, elikadura lantzen dugu, elikadura osasungarria eta jasangarria elikagaiak elizatzen ditugu gure zentruetan, ondoren sukaldatu sh eta jan egiten dira, beraz jakin behar dugu zelari egiten, bioimprimatzailekin ere lan egiten dugu, kartilagoak fabrikatzen edo azala fabrikatzen egiten dugu lan, gure zelula biziekin egin alizateko, gerora horiek ez ezukatzeko ukatzeko, eta bioimpresatzaile horiekin horiekin egin izango dira. Hemen ze mikroskopio bat ikusetzak egu, ez du egora kritikoetan lan egiten dute, eta elikagaien impresioa ere lantzen dugu. Jadanik dauden elikagaietan nahi duguna imprima ezak egu. Beraz, ikus ez zue, teknologia hau arlo askotan lan dela, ez soilik industrian, beste inbestetan. Beraz, progresu hori beti dago pertsonengan, irakasleengan eta ikasleengan. Izan ere, sistema adimen duren munduragoantz, baina horrek esan nahi du sistema mundu horretan humanitate gizatasun maila altua behar dugula eta hori ez da hain erraza. Ekilibrioa edo behar dugu, teknologiaren eta humanitatearen artean, eta horretarako esfortzu handia egin behar dugu, eta horretarako irakasleek lan handia egin beharko dute. Gizakien balioek egiten gaituztelako gizaki. Eta etorkizunean zer pertsona mota beharko ditugu? Badakigu balioak dituzten pertsonak beharko ditugula. Eta balio horiek garatu beharko ditugu, etorkizun horretan beharko ditugulako. Gure etorkizun hori zirgaragarria zir izango da. Ikus ezazue, ea bideoa jardezak egun, El corazón humano es todavía uno de los grandes misterios de la medicina y anatomía. El motivo principal de nuestra falta de comprensión es la complejidad de la estructura del corazón y de su fenotipo. Sin embargo, la tecnología moderna nos está ayudando a entender este órgano maravilloso. En el Barcelona Supercomputing Center y en fuerte colaboración con médicos y bioingenieros, estamos desarrollando un simulador del corazón humano a gran escala llamado Alia Red, el modelo cardíaco computacional. Una descripción computacional del corazón requiere información a escalas de tiempo y espacio muy diferentes, desde los iones dentro de las células o el tejido muscular que forma los órganos hasta el individuo como un todo. Como no es práctico computar todas las escalas al mismo nivel de detalle, nuestro modelo cardíaco está basado en la escala del órgano. A este nivel, un latido es iniciado por un impulso eléctrico que causa la contracción muscular, que a su vez es responsable del bombeo de la sangre. Por esta razón decimos que el corazón es un sistema físico acoplado. En nuestro simulador podemos aplicar impulsos eléctricos en cualquier lugar del corazón, tal como haría un marcapasos. Estos impulsos iniciales generan una propagación coordinada de electricidad a través de toda la estructura cardíaca. Gracias a la organización optimizada de las fibras musculares, este flash eléctrico hace contraer a los ventrículos en el periodo que se conoce como sístole. Para crear el mejor simulador cardíaco en términos de realismo y detalle, utilizamos herramientas y datos que no estaban disponibles hasta hace poco. La geometría y forma del corazón son medidas utilizando imágenes por resonancia magnética con una resolución de hasta 36 micrómetros, lo que nos permite construir una malla con cientos de miles de elementos computacionales. La electricidad viaja mucho más rápido a lo largo de las fibras que a través de ellas, por lo que una descripción anatómica correcta de su disposición es probablemente el elemento más importante para obtener un modelo electromecánico del corazón realista. Las fibras cardíacas están organizadas especialmente para permitir la contracción de las cavidades del corazón de manera coordinada, estable y eficiente. Hasta hace muy poco, la única manera de describir la disposición de las fibras cardíacas era con modelos simplificados basados en secciones histológicas de corazones ex vivo. Ahora podemos obtener una descripción de las fibras mucho más detallada usando una técnica llamada imagen por difusión tensorial en la que se mide con resonancia magnética la difusión de moléculas de agua en tejidos biológicos. En nuestro simulador cardíaco podemos usar información de la difusión tensorial así como modelos matemáticos, permitiéndonos validar la teoría con experimentos y mejorar nuestros métodos numéricos. Alia, el software desarrollado en el Barcelona Supercomputing Center, ha sido diseñado desde cero para utilizar múltiples ordenadores de manera eficiente. Una simulación precisa del corazón requiere considerable poder computacional. Por esto realizamos nuestras simulaciones en el superordenador del PSC Mare Nostrum, donde los cálculos pueden ser distribuidos hasta en 10.000 procesadores trabajando con una coordinación firme. Estas simulaciones ayudarán a los médicos a entender mejor cómo funciona nuestro cuerpo, a diagnosticar patologías, a planear operaciones y tratamientos, y a probar y diseñar nuevos fármacos. Hoy en día una simulación a gran escala del cuerpo humano parece ciencia ficción. Pero tecnologías como la resonancia magnética también fueron ciencia ficción hace solo 50 años. Con la ayuda de la tecnología, el futuro de la medicina está siendo construido hoy. Pues eso, ¿eso en es? Biki digital gizati ari direla lanean, zuetako eta guotako bikieak izango ditugu, eta honela medikuntzen beste lehentu batzuk landu izango dituzte beste arazori gabe. Hau da, kolesterola altu aldi badugu, kopia bertual horretal egingo dute, eta nola garatzen den ikusi izango dute. Eta aurri ikusi izango dute gure goera zein izango litzatekeen. Ja, beste teknologia bat ere badugu, ezkuntzaren arloan hau da gure logoa. Eta zuzenean hologramekin lan egin dezakegu, pertsona bat ere jar dezakegu. Ni berreun edo irureun metro nengoen, zuzenean grabatu nire burua, eta hemen agertu naiz. Ikus dezakezue hemen motore bat dugula, eta nik mugitu dezaket, azal dezaket, azaldu dezakegu zeintzuk diren pieza guztia motore honetan, eta holograma bada, irun D holograma bat. Eta ikusak zuen mugitu daitekela inolako arazori gabe, azalpenak egiteko iruden, eta prestatutako beste dozein elementu hemen jar dezakegu, eta honela azaldu dezakegu, ez gu arbelaren beharrik, zuzenean honekin azalpenak eman ditzakegu. Edo zer dela ere irakatsi nahi dudana. Beraz, etorkizuna esamezela zirra da. Baina lehentasuna zer den kontuan izan behar dugu. Eta hori pertsonen prestakuntza da. Eta nola transformatu den, nola eraldatu dezakegu pertsona. Berkatu gizartea, ba, osatzen dugun gizar, pertsonen bidez. Baina nolako gizartea, nolako mundua nahi dugu. Gure ezkuntza salian badakigu, eta hortan ari gara lanean. Beti ere, 2000 eta berrogei garren urtea ikuspuntu, ikuspuntuan. Ez nahasteko ari gara lanean. Nola izan behar du gizakiak mundu desberdin horretan? Nola izan behar du? nola prestatuko ditugu datorren erako. Beraien arreta fokalizatuz. Jakitu izan behar dira, zer gertatzen den, zer gertatuko den, zer egiten duten, eta batez ere zer egin ahal izango duten. Gizak egisa, beti ere teknologia handi honetan oinarrituta. Izan ere, irakasle garen ontzat, Paulo Freire beti dugu gogoan zera dio, hezkuntza eta prestaguntza ez dute mundu aldatzen. Mundu alda ezaketen pertsonak prestatzen ditu. Hori da gure erronka handiena eta gure konpromiso handiena, baita erantzukizuna handiena ere. Izan ere, hezkuntzatik oinarrituta pertsona guztiak prestatzen ditugu edon hori izan daiteke medikua. Eta gu gara hezkuntzaren mundutik prestatzen ditugunak. Beraz, giza lidergo sustatzea funtsezkoa da, baina beti gizaki izateak esan nahi duen esentzia horretatik. Jakin behar dugu zer garen orain, eta zer izango garen mendik hogei urtetara. Jende asko keztu horretan pentsatzen eta hori normala da. Dena den, bizitzen ari gara errealitate berri bat, Eta kontuan izan behar dugu, hemen gauden pertsona asko, beste modu batera biziko garela, ondo egin ez gero, primera. Eta horren kontzientzia izan behar dugu. Eta jakin behar dugu, etorkizun horretan, gure papera, gure errola zein izango den. Beti ere, gure ezagutzen, gure barneko ni horretan zentratu behar gara, eta garenaren kontzientzia izan behar dugu. Hori ezin dugu galdu. Makinek abantaila asko eta aurrera pen asko ekarriko dituztelako, zientzia fizio, fiziozko pelikula horiek pelikula izateari utzi eta gure errealitate bihurtuko dira. enaiz, ez roboti buruzari hori ulertzen dudalako. Baina gizakiaren asko zantzekoa diren gauzak etorriko dira. Pelikuletan ikusi dugu eta nik ezagut ikusi izango duan, baina zuek ziurrenik bai ikusi izango duzue. Eta inoiz ikusi ditugun gauzakin bizi beharko duzue. Beraz, lankidetzan oinarritutako ikuspegia behar dugu, pertsonen arteko lankidetza. Horregatik dira ingarrantzitsuak lankidetzak. Eta pertsonekin dugun harremana ere kontuan izan behar dugu, empatia funtsiezkoa da, ezagutzaren kontzeptuan, eta gazteo, gazteen individualismoa ere moztu behar dugu. Hori oso garrantzitsua eta beldurgarri izan ditzelako, zerk bereizten gaitu ziborgetatik edo robotetatik, zein da gure eta haien arteko aldea eta horre oso ondo azaldu du. Makinak gai izango dira pentsatzeko eta erabakiak hartzeko, baina guk ez dugu abiadura hori izango, asko zaskarra ogeingo dute, beraz, zer da horien eta gure arteko aldea? Ba, funtsezko kontu bat. Industriaren laugarren iraultzaren aitetako batek, klausua bekzioen, laugarren industria irautza, ez du al, iraultzak zer egiten dugun, zer egiten dugun, baizik eta zer garen. Eta beraz, hor zerk markatzen du aldea? Jarrerak. Jarrerak gizakiarena da. Nola egiten diogun aurre, hainbat gauzari. Eta hori izateetik prestatzen da. Hau da, bizitzarekiko zer jarrera dugun, nola aurre egiten diogun, aurrean dugunari. Beraz, biziari zentzua eta oreka ematen dio. Eta gutako guztiok, eta gutako bakoitzak emango dio zentzu hori, eta baita gizarte gixare hori oso garrantzitsua da. Horregatik aipatzen dut ausardia. Hau da, teknologia azbeteriko etorkizun batean gizatia, gizakia izateak zer esan nahi duen erakusteko ausardia. Ausardia dio, baina garrantzitsua ere bada. Eta sinpletasunetik eta apaltasunetatik ereki behar dugu hau. Izan ere, munduan, handitasuna eta arrokeria ugari dago. Eta beraz, apaltasunetik eta sinpletasunetik egin behar dugu dena. Gure ikasleek ezagutza jasotzen dutenean, nahi dutena egiteko, beti sinpletasuna eta apaltasuna irakatsi behar diegu, elementu horiek funtsezkoak dira. Bizitzaren sinpletasuna bizi alizateko. esango zuen joze, bizitza simplea bizi dugun, baina bai bizitza simplea da, guk komplikatzen dugulako guk orokorrean. Bizitza oso sinplea da, eta ikuspuntu horretatik ikusi behar dugu, bizitza zoragarria delako, eta aldi berean oso sinplea. Guk kompli komplikatzen dugu, eta hor dato zarazoak, ongizate emozionalen arazoak, batez ere gazten uste dut guztiok kezkatzen gaituela. Beraz, hau da, gure lan hildoa Euskadiko lanbide ziketan, iru minutuko bideo bat ikusi dugu orain. Eta hacia un futuro inteligente. El desarrollo de la cuarta... Etorkizun adimen duen erantzari gara aurrera egiten, laugarren industria irautzak errealitate be real berri bat dakar, eta eta an marrian mundua desberdin izango da. Laugarren industria irautzaren garapen osoak, gizarte berri bat ekarriko diguz, 0.0 gizartea. Horri izango da gizakia ardatze dordigune, eta gizateriaren aro berri batera joan behar dugu. Nos dirigimos hacia un mundo automatizado. Automatizatutako mundu batera goaz, datuak segituan izango ditugu eskura, eta dena konektatuta izango dugu. Prozesu ebolitubo oso konplexuaren aurrean gaude, eta gizakeak solik jakingo du gizaki nola izan. Pertsonok garelako balioak izateko gai, sortzeko eta aldaketetara egokitzeko gai. Gure adaptazio gaitasun horrek ekarri gaitu gauden puntura. Inguruan dugun pertsonek erakastan digute. Gai izan gara erantzuna emateko erronka bakoitzari eta irtenbide bide honena aukeratu edo aurkitu dugu. Aurrean dugun erronka konplexuena da. Egoera edo etorkizun berri bati eman barko dugu erantzuna. Orengo iraultzak gizarte desberdina utziko digu, eta robotikak, adimen artifizialak, digitalizazioak, eta sistema adimendunek, gure betzitzako arlo guztiak alatuko dituzte. Euskadiko lanbide eziketa lanean ari da, etorkizun horretan lan egiteko, eta prestakuntza gune eta zentro berriak sortzen ari gara, lan kultura berri bat garatzeko. Teknologia horreratuak erabiliko dituzte, baita metodo berriak ere, helburu berri ere egiteko, eta hain lan egiteko gunea dimendunak ere sortuko dituzte. Sormenerako guneak ere sortuko dira, ikasteko gaitasuna izango dute, eta gune horiek etorkizun erantz begira egongo dira, arriskuak hartzeko autonomoak izango dira eta hainbat egitura erabiliko dituzte, baina beti ere pertsonengan oinarrituko dira. Inzan ere, adaptaziorako, erreakzionarako eta aurre ikusteko gaitasun horrek markatuko dute desberdintasuna. Robotika, adimen artifiziala eta bar, oso baliagarriak izango dira, hobeto lan eta hobeto bizitzeko. Eta horrek gure gizartaren ongizatea areagotuko du. Gure balioa da, gure lana da, pertsonak prestatzea. Faltatzen bideo maitzeko, beraz, ulertu duzuen hola lan egiten dugun, baina garrantzitsuena zera da. Gazteak behar ditugu, eta espektatibak itxaropenak sortu behar ditugu. Egia da, etorkizuna emozionantea zir, zirrara garria izan ditekela, baina espektatibak behar ditugu aukerak sortzeko ezin dugu espektatiba sortu gaztengan gero ez badatoz aukerak beren espektatiba horiek garatzeko. Eta horrek izan nahi du hori egiteko gai bagara, eta ziurrenik izango gara, lehen dabizik jakimina sortuko dugu, baina baita ilusioa eta interesa ere. Eta gauzak gertatuko dira horrela, ez badugu pausu hori ematen zaila izango delako gujarretzea edo gauzak egine izatea. Zer bultzatzen dugu honekin motivazioa, motivaziora garamatzan jarrera. Nondik sortzen da motivazio hori? Indarrera gila da, oso garrantzitsua da, eta gure organo garrantzitsuenetik sortzen da. hasieran entzun dugu, Biotza. Robotak edo humanoideek edo ez dute biotzik izango, ez da inola ere gertatuko. Beraz, beharrezkoa da, bihotzaren testu ingurua lantzea. Zer da bihotza, zer dakar bihotzak, bai muskulua da, baina zenbatetan entzun duzue, bai, baina bihotza ez idatzi du, edo barru barrotik bihotzetik irten zaio. Zergatik diogu hori, guztiok ulertzen dugu zer esan nahi dugun, gauza berezia delako. Hori esatea gauza berezia da, zerbait desberdina, zerbait desberdina egiten ari dira, zergatik bihotze ez egiten dutelako. Eta bihotza erabiltzeak esan nahi du, indar eraldatzaia dela noski eta robotengatik eta bestelako robotengatik beriziko gaituzte ez dutelako intuiziorik, sentimendurik, itxaropenik, ilusiorik, konfianzarik, nola izango du robot batek konfiantza gauza asko egiten dituzten noski, baina ezagarri hauek gureak dira. Eta hori da landu beharrekoa. Noski bestalde ezagutza ere landu behar dugu ingurune konplexuetan, baina elementu hauek berizko gaituzte makinen gandik. Eta hori guztia gar Nelson Mandela akzioen buru ona eta bihotz ona beti direla kombinazio bikaina. Ez zuen kombinazio ona izan, bikaina esan zuen. Beraz, buru egoki batek eta adimen irekia duen buru batek, goratu behar dugulako adimena parakei dasmodukoa dela, eta ireki beharra dagoela funtziona dezan. Aipatu dugun guzti hori jarriz gero, bihotza jarriz gero, orduan izango dugu indarra, erronka, erronka egiteko, etorkizuna motivazioz hartzeko optimismoaren ikuspuntutik. Bestalde, proiektu zirrara garri batean ari gara lantzen, ari gara eta ikusi dugu zer den benetan garrantzitsuena. Zuek egiten ari lanarekin, ikusi dugu zen garrantzitsua den gu egiten ari garena. Eta hau funtsezkoa da. lortuko baitugu animatzea guk balio batzuk eskuratu ditugu lanbide ziketan, irakasle nikus puntutik, sentitzen dugulako proiektu, produktu, proiektu baten parte garela eta proiektu horre garrantzian handia izango dira etorkizunean eta orainaldian ere. Parte hartzaileek argi dute zer den irakasle izatea, lanbide eziketako irakasle izatea, ni hori naiz orain sailburu ordea naiz. dagokidan okidan demoran zehar, baina lanbide ziketako irakasle naiz eta oso harro badakidalako Badaki dalako egiten ari garen eta norago, norantzgoa zen. Balio horiek gure bidea, gure bidea gidatzen dute. Izan ere bizitzak beti duzentzua, beti dago zergati bat denaren guztiaren atzean. Guk hori lanarei eskarrik ikusten dugu, guk hartzen ditugun irabakietatik abiatuta, zuek egiten duzuen lan komplexu eta zail horretatik abiatuta, oso argi dugun hor garen, zer egiten dugun, zer esan nahi dugun, baina garrantzitsuena zer izango garen. Izan ere guk ere evoluzionatu eta eraldatzen jarretu behar dugulako lanbide eziketaren ikuspontutik. Gogoan izan ikasgelan gaudenean ez dugula dakiguna transmititzen, baizik eta garena transmititzen dugu. Lehen bizi garena hori eginez gero, transmitituko dugu zer dakigun, baina lehen da bizi transmititzen dugu nor garen. Hori ezen dugu nioiz, ahaztunik nik beti izan dut buruan, nire ikaslen aurrean, eta aurrera egin behar dugu, beti metorkizunean sinetxiz, ezan ere, etorkizun hori guari garelako idazten. Etorkizuna ez da itxaroten, baizik eta etorkizunari aurre egiten zaio. Hori ari gara egiten, aurre egiten ari gara, Eta guztiok hartu dugu erantzukison hori? Bai zuek, bai guk. Liburu zora garri bat dago, duela urte desente irakurri nituen. Martesko mi viejo profesor aste arte ba nire irakasle zahar Liburu zoragarria da, baina esaldi bat giratu zitzaidan buruan. Nire bulegoan gordeta nuen. Eta zera dio? Hezkuntza eta prestakuntza Pablo Freire esan berri zuen. Irakasleak eragina duela eternitatean. Inoiz ez dugu jakingo bere eragina noiz amaitzen den. Hori da gure erronkarik handiena eta gure erantzukizunik handien aldi berean. Ez dakigulako be, lehen bizi, transmititzen dugu norgaren eta gero zer dakigun, beraz, ezin dugu jakin gure eragina nolakoa izango den gazteengan, hori beti erekoa delako amaituko dut. Zoritxarre, ez duela amala urte hiltzen kazetari bat genuen, kazetari Kirolaren munduko kazetaria, saskibaloi partidak transmititzen zituen Espainia mailan. Eta retransmisioak honela amaitzen zituen. Bizitza zoragarri izan daitekelako, honela amaitzen zuen partidu bakoitza. Beti, beti. Beraz, bueno, ba, energia amaten zizun, ez? Batez ere zure taldeak partidu irabazten bat zuen baina ilusi ematen zizun egia delako bizitza zoragarria izan daiteke. Eta saskibaloi partida bat, baten retransmisioan ematen zuen, esaten zuen hori, beraz, zuen egunerako lana ikusiz gero, hor lanean ari garenean, gazteekin laguntzen diogunean jendeari, adioz pertsona batzuk langabezian baldima dode, beraiei laguntzen diogunean lana bilatzeko, puntu horretan, pentsatu behar duzue, zuen lan handi horrekin lortzen ari zareten la milaka eta milaka pertsonen bizitza zoragarria izatea. Ezarka hondi bat, fuerte abrazo para todos Eskerrek asko guztioi. Animo eta gozatu topaketa, eskerrek asko.